Idazle eta filosofia irakasle lanak uztartzen ditu. Biek elkar elikatzen dute haren liburuetan, izan ere sortzen dituen poesiek egungo errealitatearen gaineko hausnarketak eragiten dituzte. Apurkinak liburua argitaratu du eta aforismoari lekua egin dio. Hizkuntzarekin, ideiekin eta tradizioarekin jolastu da. Umorea erabiliz generoaren definizioa zabaldu du. Gaur, Oiane Zuberoa Garmendia idazlearekin solastatuko gara. Kaixo, Oiane, zer moduz? Ongi, pozik, zuekin egotekaz. Arga ibaiaren ondoan gaude, natura zinguratuta, inguruneak inspiratzen zaitu? Bai, esango nuke, egunerokoz beteta daudela nire liburuak, eta natura beti da leku bat atseden hartzeko, eguneroko zurrunbil hortatik ateratzeko, baina egia da hiria, supermerkatua, kotxeko bidaiak edozer izan daitekela inspiratzeko aitzakia bai. Nola uztartzen dituzu filosofia eta idazle lanak? Elkar elikatzen dute? Bai, filosofoa naiz, filosofia irakasten dut eta asko maite dut eta horrek ematen dit sostengu ekonomikoa. Baina egia da, ezakit beti denik, baina oso gaztetatik beti uztartu izan dut pentsamendua eta literatura. Eta nahi gabe elkarri elikatzen diote, eta normalean idazten ditudan testuak, ez esango oso sakona direnik, baina bai edaten dutela asko pentsamendutik eta hausnarketatik. Apurkinak aforismo bilduma argitaratu duzu, zertan datza liburua eta zer da aforismoa? Bai, aforismoa gustatzen zait esatea dela beti poesiaren eta filosofiaren artean dagoen genero bat, eta esaldi laburrez osatutako liburua da, eta esaldi horiek biltzen dute autorearen, kasu honetan nire azken urteetako pentsakizunak, gogoetak, hausnarketak, munduari begiratzeko kliska txiki horiek. Eta liburuak jolaserako giroa sortzen duela diozu, zergatik? Ez dakit inoiz ikuslea saiatu den aforismoak egiten. Egia da aforismoaren tradizioa oso serio izan dela, eta zuhurritz ere esaten zaio, zeren eta beti jakin duriarekin lotu izan da, baina egia da badauela aforismoak ere bai jolaserako gonbite bat, eta kasu honetan asko jorratu dut hori, humorerako tartea handia ireki dut, eta asko jolastu naiz, esate baterako hizkuntzarekin, hitz joko asko daude, jendeak egunero errepikatzen dituen gauza horiei buelta ematen zaie, eta saiatu izan naiz betiko munduari beste begi batzuekin begiratzen. Hori da erronka. Lortu dan edo ez, hori irakurleak esango du. Eta izenburua ere aforismoa da? Bai, apurkinak da hitz bat agian ez duguna askotan erabiltzen, baina ulertzen dugu, ez? Apurtutako zerbait, apurrak, ez? Gauza txikiak dira, eta aukeratu nuen ze erronkari eraz, ni erronkarikoa naiz, hitz hau oraindik presente dago gaztelaniazko hizketan ere. Eta erabiltzen da, adibidez, ume txikiei esateko, ke apurkin ere, ez? Eta iruditzen zitzaidan hemen barruan dauden esaldi horiek osatu gabeak direla, txikitsuak direla, eta oraindik behar dutela halako espazio eta denbora bat hazteko. Gustatuko litzaidakela, irakurleak irakurtzen duenean bere denbora har dezan, eta apurkin horri, esaldi horri beste dimensio bat eman diezaion, inkluso jarraipena edo zera osnartu izan dezan. Beste 2 liburu idatzi dituzu, adibidez 2 aldiz iraun liburuak heriotzari erreparatzen dio eta urtaroak eta frutak lotzen ditu. 3 gai oso ezberdin, zer dute amankomunean? Heriotza eta loreak, oso lotura hori oso
oso errotuta daukagu, ez? Baina fruta ezein beste. Nola harremantzen dira, zuk esan duzun moduan, membrillo bat, irasagar bat eta eriotza, ez? Edo almibarra eta oroitzapenak. Liburua da ariketa hori da. Nolabait, bai literaturan eta baita gure egunerokoan ditugun ideia finko horiek edo lotura horiek apurtzea. Eta jolastea pixkat, sorpresa horrekin. Hori da saiatzen naizena eta zaila egiten zaidana, erronka, hori da, erronka. Eta nondik sortzen dituzu poesiak? Nolakoa da zure poesia bat sortzeko prozesu hori? Hoxe, eriotza aipatu duzu eta liburu horretan amonaren Alzheimer prozesua kontatzen dut, aitonaren eriotza, eta asko edaten dut egunero gertatzen zaidan horretatik. Oso txikitik abiatzen naiz, baina azkenean konturatzen naiz eta nik ere gustoko dituan poetek egiten dutena da txiki horretatik abiatu eta azkenean konturatu uste baino handiagoa dela edo konpartituagoa dela kontatzen den hori. Eta orduan nola idazten den poema bat, ez dakit oso ongi batzutan nahi gabe, ez? Zipristin bada, etortzen zaizuna burura, kuadernoan apuntatzen dut, geroz eta gehiago mugikorrean, eta hor geratzen da. Kuadernoa beti eramaten duzu? Bai, eramaten nuen. Orain ja geroz eta gutxiago. Egia da mobilarekin bakizu norberak bere buruari bidaltzen dizkion WhatsAppetan. Hor gauza asko jasotzen ditut eta hor uzten ditut beratzen. Eta gero denbora dudanean, hor bai, ordenagailu aurrean eseri eta hor hasten da artisaulana, idatzi, berri idatzi, borratu, berriz formulatu eta hola, bapatekotasunean ideiak etorri badatoz, baina gero hor laketa handia dago. Bai. Oso poema sentsorialak idazten dituzu. Zer nahi duzu sentitzea zure poesia irakurtzen dutenek? Bai, hasieran aipatu duzu, ez, filosofia eta poesia uztartzen dituela, eta askotan filosofia pentsatzen dugu dela zerbait oso, ez, buruarekin egiten den zerbait, intelektuarekin egiten den zerbait, eta injusto nik poesiarekin saiatzen naizena da pixkat hori apurtzen, eta esaten zentzumenen bitartez ere bai gauza asko pentsatu daitezkela. Eta baita ere poesia askotan pensatzen dugu dela emozioen lekua, eta geroz eta emozio indartsuagoa orduan eta poesia indartsuagoa ideia hori pixkat baztertzen eta esaten poesiaren bitartez ideiak ere landu daitezkela, pensamenduak landu daitezkela. Eta hainbat sari irabazi duzu, adibidez, Iruña hiria nazioarteko poesia saria. Zer aitorpen eskaini dizu? Nik uste idazten dugun askok jotzen dugula lehiaketetara, esango nuke bi arrazoi nagusigatik, lehenbizikoa da ekonomikoa. Orduan sari batek beti ematen dizu sostengu ekonomiko bat, baimentzen aldizuna lanean, ez, ordu gutxiago hartzen edo baimenak hartzen, kalitatezko denbora izan dezazun. Ze askotan egunerokoan denbora bai, baina oso nekatuta zaude, mila gauza egin behar dira, eta orduan sariak bai emate dizu hori. Eta gero bestalde batetik ematen dizu ere bai segurtasuna. Nolabait, epaimahai batek beste poemario askoren artean zure aukeratzen du, eta horrek beti ematen dizu, kemena, ez, hontan jarraitzekoa, eta nire kasuan mintzat horrela izan da. Eta filosofiari dagokionez, nola landu dezakegu filosofia egungo errealitatetik? Adibidez, liburu hau irakurriz, eta hemen badaude, esango nuke pentsamendu malutak, ez? Hola, dosi txikitan eman da, gaur egungo bizitzari buruzko hausnarketak, ez? Agertzen da ChatGPT, agertzen da klima aldaketa, agertzen da birziklatzearen afera, eta nolabait, zipristina hauek ez digute azaltzen zer pentsatu behar den, baina bidezidor batzuk markatzen dituzte interesgarri izan daitekena agian. Zuk esatu duzuna, igual filosofia tratatu bat ez duzu hartuko. Baina holako gauza esalditxo txikiekin modu bat izan daiteke eroso sentitzeko. Eta berdin poesiarekin, poesia maite ez duenak ikustu liburu honetan aurki dezakela lagun bat, adiskide bat, bide hortan sartzeko eta gustora joateko eta eroso sentitzeko, ez? Batzutan poesiak eta filosofiak atzeraka ematen dute eta liburua gonbidapen bada hortarako. Eta euskara asko dakienarentzat, gutxi dakienarentzat, zentzu hortan liburua oso
eskuragarri da gustatuko litzaidake, hori. Ikastetxeetan, euskaltegietan irakurriko balute. Eta 3 liburuak euskaraz idatzi dituzu. Bai. Euskararen aldeko apustua egiten jarraituko duzu, zergatik? Bai, uste dut, horren atzean badagoela autopolitiko bat, ez? Euskaraz idaztearena, euskaraz sortzearena, euskal kulturaren aldeko sarea eraikitzearena Nafarroan eta Nafarrotik, ez? Eta uste dut hor lan handia egin dela, baina jarraitu behar dela egiten. Askotan oso periferiko sentitzen gara hemen, Iruñan bertan, edo Pamplonan, ez? Y escribes, pero en euskera, eta orduan, ez? Beti, ematen du bigarren mailako bezala geratzen zarela, eta errekonozimendu hori askotan faltan bota izan dugu. Eta bai, nik pentsatzen dut euskaraz, nire hizkuntza literario euskara eta hor sentitzen naiz eroso. Gero ikusiko da zer etorriko den, baina momentuz hau da gure territorio librea. Eta nola ikusten duzu poesiaren egoera euskal kulturan eta Nafarroan? Bai. Askotan esaten da, ez, poesia gutxi irakurtzen da, euskaraz gutxi irakurtzen da, baina konparatzen baldin baduzu, adibidez Espainiar estatuan zenbat poesia argitaratzen den eta zenbat saltzen den, eta Euskal Herrian zenbat poesia idazten den eta zenbat saltzen den, aldea, uste dut novelagintzarekin baina txikiagoa dela. Eta uste dut poeta handi asko daudela, Nafarroan, esango nuke osasuntsu dagoela, giharra dagoela, irakurleak, beti esaten da, irakurleak direla baita ere poesia idazten dutenak. Eta hor bai uste dut erronka bat dagoela, geroz eta irakurle gutxiago dago. Orduan, diagnostiko izango litzateke idazle on asko dago, falta zaiguna da jende animatzea poesia irakurtzera. Jane, mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Hurren arte, eskerrik asko.